Esan, hasteko 2011an ekainean, udal gobernua iritsi ginenean, egin genuen lehenengo gauzetako bat izan zala auditoria bat eikia. Zertako, bintzat, udalean zeuden kontuen berri edo erreala jakin alizateko. Hor ikusi ginean eta datuak hotzikara emateko modukoak izan zian. Momentu hortan, konturatu ginen, bankuekin ia 3 milioi euroko zor bat bazeola, aldundiakin ere 460.000 euroko zor pilatu bat bazeon, Gipuzkoako herririk zorpetunetako bat zan, eta horri gehitu gaina 2011ko ekainean aurkitu ginela faktura mordo bat atzeatuta zeudenak eta ordaintzeko zeudenak. Hoizan, labur-labur esan da aurkitutako egoera ekonomikoa. Plan txiki bat prestatu gendun. Hasteko, zinegotzin dietak kendu genitun. Bestetik, beste neurri bat, udalak enpresa desberdinekin zituen kontratu guztik berrikusin zituen. Horrekin zer lortu gendun? Lortu gendun 2010an, baino urtero 125.000 euro gutxigo gastatzia kontzeptu hauetan. Beste neurri baino gehiago irizpide bat ere onartu gendun, eta irizpide hori izan zen, 4 urtetan gaina horri irmo eutsi diogu, eta hortik aurra egingo zian inbertsio guztik, diru laguntza bidez finantziatuak izango zian, eta laugarren neurria ez dut aipatu gabe utzi nahi, zelen urte hartan erabaki mingarri bat ere hartu behar izan gendun. Eta hori izan zen, herrian antolatuta zeuden batzordeei, bataz beste 10% jetxira bat eskatu genien egiteko beren aurrekontuetan. Guzti honekin ze lortu dugu? Lortu duguna da 8 urtetan, lehen aldiz, 2011garren urtea izan zen, maileguik eskatu gabe salbatu genuen urtea. Legealdia amaitziar da honontan, 1.700.000 euroko zorrakin utziko dugu legaldia, aurkituko dugu legaldia, bankuekin eta aldundiarekin genituen bankuekin 1.700.000 euroko zorra utziko dugu, eta aldundiarekin genuen zor guztia kitauta. 2015 baikortasunez behiratzen diogu, eta uste dugu datozen urteak ere oparoak izan daitezkela zizurkilentzat. Esate bateako, aurten bertan, beti atzea gelditzen zien inbertsio proiektuiek egiteko gai izango gea. Batetik, Joxarregi plazan, herritarren eskaeraz, estalpe bat egiteko gai izango gara, eta bestetik, Atxulondo kulturetxeko igailu ere jartzeko gai izango gara.